lekitio nire, bueno, bizitza erdian egotezan, gurasoak biak dira lekitxarrak, eta betidanik bizi izan ditut biak, ez? Lekitio eta Gasteiz horiek izan dira nire bizitzaren estena tokiak. Zinborska agian aipatuko nuke. Asko gustatzen zaidan eta maite dudan poeta da, eta, bueno, berak dituen edozein poema, baina batzuk bai ditut buruan, baina gomendatuko nuke. Txekhov, maixua, maixu handi bat, ipuin gintzaren maixu handi bat. Ba, jo, oso zaila egiten zait, Liburu asko daudelako aipatzeko modukoak, baina adibidez Carson McCullers idazlea ipuinlaria. Edozein, bueno, badago bat, ez dugu goratzen nahi izenburua da, bere ipuin guztiak biltzen duena. Bueno, bi izango ditut, espazia zuen porta. Eta Alice Munroren Edozein ipuin liburu. Ba, beti nire bizitzean lagun izan dudan musika talde bat, ez? Lehen diskotik gustatu zitzaidan egiten duten musika, eta, bueno, beti horre egon da nire soinuan da. Saskibaloia ere, bueno, nire bizitzan saskibaloi jokalaria izan naiz urtetan. Eta gero ere kazetaria, eta tokatu izan zait, bueno, Askoniaren hainbat partiduren kronikak egitea. Bai. Bueno, irratikoak gogoratzen ditut bereziki, kronikak egiten dituen edozerenak, da, tokatzen zitzaidan asko kulturako gauzak egitea, baina baita Legebiltzarreko plenoak eta horren kronikak egitea. Bueno, gogoratzen dut eskola bat bezala, ez? Asko ikasi nuen garaia hartan, eta, bueno, ba, lagun handiak ere egin dituen. Bueno, azkenak behintzat estatukoak, estatu mailan behintzat erakutsi dute beldurrak daukan indarra.